kaixo, nere supertxiki eta superfamilia guazen urrengo gakoarekin gaur, urtarrilak 24. Presioa kenduko dut eta arrakasta izango dut. Zer esan nahi du horrek? Azterketa bat egiterakoan urduritasunak edo premiak angustia horrek ez dizu utziko gauzak hobeto egiten. Beraz, zer egin behar dugu? Zentratu azterketan eta ondo egingo duzun horretan. Zergatik presioa inoiz ez da lagun ona gauzak lortzeko. Egin behar da, gure burua animatu eta zentratu ondo aterako zaigula. Bale? Presio horrek zeingoi urduritu, estutu eta justo kontrakoa nahi dugu. Bale? Kendu presioa eta zentratu egiten ari zaren horretan.